bizi dugun egoerarekin ez gaude konforme. Egon eza, frustrazioa, beldurra, hori dena eragiten dugu, eta hori dena politizatu egin behar da. Tokia egin behar zaie, bai, onartu, ulertu egin behar dira, baina batez ere modu kolektiboan borrokatu behar da. Inkonformismoa borrokarako indar bilakatzea da gure egin beharra. Hori da gure egunerokoan dugun zeregina. Guk badaukago alternatiba, badugu antidotoa. Kapitalari eremu guztiak lehiatzea, lantokiak, kaleak, instituzioak eta baita baloreak ere. Klase sindikalismo borrokalari sendoa, feminista, antiarrazista, ekosozialista, alternatiba gu gara, lab, hitza eta ekintza. Langileen alde. Trabajo y vidas dignas. Hemen erabaki.